Bai, Maneix, bigarren galdera. Askotan, partaidetzan, hausnarketetan ibiliko zareten honetan, ideia eta bide berria jateak irikitzea ez da beti gauza positiboa. Eta galdetzen dizut honexegatik, ez daukagu guztiok zehaztasun normatiboa, teknikoa, barneratu egia Eskola Autonomia Elkartean, batez ere. Eta hau da nire gogoeta bat, hau da Antonio Machadok esaten zigun moduan, bidea ibiltzen egiten gomen da, eta abiatzea ez daia da gauza positiboa ez. Ideia hobila zuek planteatzea ez da gauza positiboa, ez? Oroar, zehaztasun eta burokrazia horrek ez ditu lehen sektorean hainbat proiektu zapuzten. Esan galdetu nahi dizut, askotan den naia mugatuta eduki nahi daia, ibiltzen gazterako eta askotan proiektua berak bere denbora behar du, baina ibili behar duena, hasi egin behar duela ez, ibiltzen ez. Nola ikusten duzu planteamendua? Bueno, interesgarria eta ondo ekarria, ez? Alde batetik, esaten bezala, bidea eginez egiten da, eta bidean ikasten dira bide lagunak ere zeintzuk dituzun, eta bidean ere ikusten da ez gara indesberdinak bata bestearekiko. Egia da, tentazioa dela askotan espektatiba jarri eta proiektatzea, eta ez da hau inazeok beste behin ere etxipenekin abiatzea, eta hori ere jaso dugu, hemenio. Neurri handi baten ere kontraste bira batzuk ere egin izan ditugu, nik uste dut gordintasunez hitz egitea ere tokatu da. Horrekin lotuta, esaten dugu, metodologia aldetik, misioen metodologiarekin ere iruditzen zait asmatu egin deula, inklusibidadea abiatzen dugu, desberdinen arteko elkarlan bat egitearena, frikzioak ere ekiditea, edo ekiditen ikasten hastea, modu eraikigarrian bidea eratzea, partaidetza aldetik, nik uste jendea lasai hitz egin dula, orain arte daramagun ibilbidean, baina bai esan behar da baita, bada ezpada ere aurreko lanketa bat egin dugula. Hau da, elikadura maila egin aurretik, eta udalei eta baserritarrei kontraste bat eskatu aurretik, egin dugu elikadura sistemaren mapatze bat. Eta elikadura sistema mapatze honetan, bilatu izan duguna da, betiko gai hauek esaten dituguna, azalera handiak jaten diola komertzio txikiari, merkatuen legean oinarritutako estrategietara mugatzen gehala, iniziatiba eta kreatibidadea askotan gabe gelditzen gehala, hezkuntza sisteman baserria ez dela azaltzen, edo ze trataera ematen zaio lehen sektoreri hezkuntza sisteman, zergatik ez dan lotzen elikadura eta osasuna eta jasangarritasuna eta paisajea, hau bete hortz esaten badeu ere tokiko produktoren alde egiten dugula gero kontsuma ez da bat etortzen ikusten danarekin. Orduan, guzti horrei eman nahi zitzaion beste eskala batea jeistearen aukera eta horrekin batea egiten genuen zen sistema bat. Izan, nola dago herri politika, nola dago hezkuntza gaia, nola dauden komertzio gaiak, atal ekonomikoa. Guzti horiek uztartzen dituen sistema bat, 22 sistema landu dira, nagusienei heldu zaie, eta horrek ahalbidetu digu, neurri handi baten, aktore desberdinak, izan udalak, izan baserritarrak eta elkarrizketa testu inguru berdinean sartzen. Hau da, onartzen dugu hemen jasotakoa hau horrela dela, honen atzetik dagoena horrela ulertzen dugu, horik horrela diela ikusita, ematen ziun bide, ja eraikitzen hasteko, baina guztiak onartzen dugun marko baten barruan, ez. Eta horrek usten dut, ematen diola, kakotxartean itxaropen berri bat. Esaten gendu bezala, bidea egiten ikasten dugu, hau, espero genuen instrumento bezala, etorri zaigu, lagungarri zaigu, baserritar askok onartu izan digute, 30 urtetan, ez dakitzen saiakeratan, etorri izan du diela, horrelako bilerak askotan ere, ez gehiago filosofikoak, egitasmoekin lotutakoak, baina aspergarri eta etxigarri ere gertatzen dela, eta
Eta, bueno, honek eman izan du diela, alako, bueno, beste Ilusio puntu bat, bat, bai, bestela askotan jaten gintuen, bueno, eztabaidak antolaketarik gabe, bai, hau horrela da, baina ze zenbakitan, ze kontzeptotan objektibatzen da esaten den guzti hau, ez? Oso zaila izan. Eta, bueno, hau lanketa hau lortu dugu egitea, hartu ditugulako eskualdean esperientzia duten arlo desberdinetako eragileak, izan turismo aldetik, herri txikitako ordezkariak, alkateak, izan divulgazio enpresak, bueno, denetarik eduki ditugola pixkate nahasketan, eta haien esperientziatik jasotako argazkia indeuna da elkarbanatu, eta, bueno, badirudi bastante elkarbanatzen dela, onartua dela, han jasotako argazkia. Horrek emango dio orain bide, eraikitzen hasteko beste toki batetik. Eskerrik asko, Manez.